Referendumaren emaitzetatik haratago, Eskoziak dagoeneko irabazi du. Erresuma Batuko gobernuak Eskozia erabakitzeko eskubidearen subjektu politikoa dela aitortu du, eta ondorioz autodeterminazio ariketa burutu da gaur. Itzuli ezinezko referentzia bilakatu da, hau eskubide horren ariketa noizbait egiteko borrokan ari diren Europako nazioentzat. Zailtasunak zailtasun, helburu bat daukanak horretarako bidea aurkituko du. Aldiz, ezer egin nahi ez duenak, aitzakiak baino ez ditu.